Iruñerriko Gazte Koordinadora Sozialistak deiturik manifestazio egingo da urtarrilaren 28an, arratsaldeko 6 abiatuko dena Sarasate pasealekutik. Kapitalismoaren krisi sakona bizitzen ari gara diote, baina guztiok ez ditugu modu berean sufritzen krisi horren ondorioak. Are gehiago bankari eta enpresari handiak negozioa egiten ari dira testu inguru honetan. Izan ere zuzenean eta zeharka langileon soldatak erasotzen ari dira, horregatik gure soldatek gero eta balio gutxiago daukat eta langile askoren ezintasuna eta larritasuna handitzen ari da. Eta hau ez da gertakari neutral bat, hau enpresari handien eta agintarien erasoaldia da. Banku zentralena, nazioarteko diru funtsena, energia konpainia handiena, armagintzako enpresena, putre funtsena, elikagaien korporazio erraldoiena, plataforma eta industria digitalena eta bertzelako enpresari handien askorena. Hoien, diru goseak langilearen miseria dakar. Egoera honen aintzina gazte langileon arteko batasun politikoa sustatzearekin batera beharrezkoa ikusten dute enpresari handien eta agintarien erasoaldiari aurre egitea horregatik, horren guztiaren aurka mobilizatzeko autua egiten dute. Gazteon artean borrokarako borondatea edatzeko helburuarekin. Hori horrela, urtarrilaren 28an manifestazioak egingo dira Iruñan Bilbon. Enpresarien eta agintarien erasoaldiaren aurrean gazte langileok borrokara lemapean.